Donestebeko erabiltzaileek euskerazko ikus-entzunezkoei izugarrizko garrantzia eman diote beti. Eta hori saiatu izan gara zaintzen. Eta horregatik izugarrizko fondua eduki dugu eta saiatzen gara urtero ale gehiago hornitzen eta izaten. Bai, ume nola helduendako izugarrizko aukera baduzue. Maileguen bitartez, zuen etxetara eramaten aldituzue, eta 7 eguneko epea duzue, pelikula horiekin gozatzeko. Beste aldetikan, azkeneko urteetan, eta gure liburutegian ere, e-film liburutegi digitalaren bitartez, estremen bitez, aukera ezin hobea duzue, hainbat film euskeraz maileguan hartzeko. Horretarako, bertako bazkidetza egin behar duzue, eta liburuzainak, kasu honetan nik, aktibatuko nizueke pasahitza eta argibide teknikoak emanen nizueke zuen etxetikan zerbitzu hau erabili ahal izateko.